denboraldia lehenengo partidua galdu ondoren, eta zelan dautaldia prestakuntza aldetik, zeneiko denboraldi hasiera arraro izan da, lehenengo jardunaldi izan jokatu, gero bat bai, gero deskantsua, oin bost jarra izan, ez dakit zelan dara mazu guzti hori. Bai, lehen da bizi gogotxu eta irrikitan berriz ere jolasteko, ez? Azkenen aurre denboraldi luze bat izan dugu, uztaila aldean hasi ginean, eta orain iraila bukaeran gaude eta partidu bakarra jolastu dugu, ez? Orduan, gogotxu eta batez ere dinamika, kompetitibidadian, dinamikan sartzeko goguarekin. Azkenen, partidu gutxi izan ditugu orain arte eta orain kontrarioa, ez? 5 partidu 2 astetan, baina taldea prest eta gogotxu. Galdetu genotzun, 5 partidu jarra izan dakazu ez 2 astetan, batzu aurkari zuzenen kontra ero ezoin Granada, aurrekoa Levante Las Planas, Kopakua, Real, Abeor erdixan, eta zelan prestatzen da hori, zelan ikusten duzu taldea, talde luzia baldin badakazu horri aurre egiteko? Bai, azkenen guretzako aurkari zuzenak guztiak dira, ez? Mailara iritsi berri gera, eta maila altu bat eta registro altuak eman bar ditugu partidu guztitan, alik eta puntu gehien lortzeko. Lehenengo partidu hori, azkeneko momentuan eskabatu zitzaigun, eta azkenun punturik lortu. Oraingoa Granadan aurkari zuzena izan dezake, ze azkenen bi taldeak iritsi berri gera, eta hortik aurrera gero Madrid, Tenerife, Real bezalako taldeak lehen urtean lehenengo 6 postuetan egon dira eta aurreko urteetan bai, azkenen gu esan deten bezala. Registro altutan jolastu behar ditugu partiduak, ze ez dakigu nun egongo diran puntuak, eta bai argi dakaguna da, talde lehiakorra izan ginala lehen urtean, eta aurten ere helburua hori da. Ez talde lehiakorra izatea eta partidu guztitan nivel altu bat ematea. Esan duzu, Granada duzu aurrean, lehen jardunaldian Realak irabazi zion, horrek zerbait esan nahi du. Bai. Gabe aurkari zaila. Bai, Granada aurkari zaila da. Lehen urtean da aurkari zaila eta eraberian ezagutzen dugun aurkari bat. Lehen urtean 2 partidu jolastu genuen elkarren aurka, bietan berdinketarekin, bai Unben eta bai Granadan. 3 puntu lortu ditu lehenengo jardunaldi horretan, egia esan partiduaren kontestua pixka desberdina da, ze Reala uste 30. minutun aldera jokalari bat gutxigoekin jolastu zuen, eta hor partidu aldatu egiten da. Alare Granadak mina egin zion Realari lehenengo 30 minutu horietan, eta gero partidua kontrolpean edukizuen azkeneko momentura arte. Badakigu aurkari zaila dela, baina, esadeten bezala gogotxu gaude, eta eraberean pres gaude partidun bat egiteko Granadan, eta zeo zer bueltan ekartzeko ere bai, puntu aldetik ere. Hori esatera ninduan, galdetzera ninduan, proiektu berri batean murgilduta zaudete, aurpegi berri asko, engranaje guzti horiek lotea ez terraza izaten, ze puntutan zaudete momentu honetan? Alde batetik, aurreko urteko denboraldia, lana hori, kontutan dakagu eta lana asko daukagu aurretik eginda. Orain, gaude prozesu horretan nun eszenario berritan, kontestu berritan, aurkariaren mailara, adaptazioan gaude ere, bai, azkenen prozesu baten gaude. Baina, ezin dugu azu, prozesu hori bai dala errealitatea, baina eraberean bai konpetitu egin behar degula. Ez du ezertako balio prozesu hori ona eta hobekuntza hori ona izatea, nun puntuak ez baldin bai ditugu lortzen. Lasai gaude, ondo ari garea lanean, ondo lehiatzen ari gara, lehengo partiduan ondo lehiatu genuen, berdinkenta lortu genuen azken txampa, eta gure pentsamendua izan dut zen, partidua irabazteko aukera dakagu, baina ez genuen pentsatu baita ere galtzeko aukera genekaula. Orduan, adaptazioan gaude, prozesuan gaude, ikasketan gaude, eta hori guztia egunerokotasunean ona izaten ari da, eta esan deten moduan, lehen urtean oso ondo lehiatu genuen partido guztitan, toki guztitan, bai etxean, bai kanpoan, eta aurtengo helburua hori da. Eta orain daukagu larumatean Granada, beste aukera bat ondo lehiatzeko.
zauzu, ez ikasketa prozesu horretan zauzie, lehenengo partiduan ze ikasi zenuten? Lehenengo gauza, aurkaria kalitatea dakatela, bai? Dakate jokalari desekilibranteak, nun zu partido borobil bat egin dezakezu, baino behaien maila jokalari batek desekilibratu dezake partidu guztia. Ikasketa, esan duten moduan, ez? Azkenen 87. minutuan lortu genuen berdinketa, eta gure pentsamendua izan duzan. Bigarren golaren bila jun behar dugu ze partidua irabazi ezakegu, eta hala izan duzan, ez? Bi alditan iritsi ginen behaien ariara, eta, bueno, esa sensazio hori de aukera gazkagu, baina ez genuen pentsature bai, galtzeko aukera hori genekagula, ez? Orduan, partiduaren momentuak, partiduaren denborak hori guztia kontrolatzen jakitea. Después de la primera jornada en la que se os escapó un punto in extremis, primera salida, ¿qué objetivos viajáis a la jornada? Bueno, con el objetivo de competir, como hemos competido la temporada pasada, como competimos en casa contra el Levante Las Planas, sabiendo que es una salida complicada, que el Granada es un equipo que hace muchas cosas bien, pero bueno, sobre todo tenemos muchas ganas de volver a competir, porque al final son finales de septiembre y solo hemos jugado una jornada, y a partir de ahí creo que estamos preparadas para hacer un buen partido y poder traernos algo positivo de vuelta. Es un equipo al que conocéis, ya la pasada temporada os enfrentasteis 2 veces con sendos empates. ¿Vale de algo como referencia a aquellos enfrentamientos? Bueno, creo que estamos en una situación muy parecida a ambos clubes, ¿no? Los dos venimos de ascender a Liga F, los dos mantenemos un bloque bastante amplio de jugadoras y los dos también hemos hecho incorporaciones. Creo que estamos en un punto muy parecido, con el único hándicap de que ellas juegan en casa y nosotras fuera, y que ellas en la primera jornada consiguieron 3 puntos y nosotros 0. Creo que va a ser un partido muy disputado y muy igualado, como fueron los de la temporada pasada, y a partir de ahí veremos qué se da en el partido, qué buscan ellas y qué buscamos nosotras. La primera jornada ya tuvisteis una lección a fuego. En esta categoría no se puede perdonar en ningún caso. Así es, como digo, estamos en periodo de adaptación, seguimos aprendiendo, pero dentro de esa adaptación y aprendizaje tenemos que dar pasos firmes y los más grandes posibles, ¿no? Fue un partido donde se nos escapó en el tiempo añadido. Pues bueno, sus goles fueron un penalti y una acción de saque de banda después de una transición rápida donde no defendimos bien. Se puede decir que son 2 errores nuestros que tenemos que mejorar, y nosotras tuvimos ocasiones de hacer gol. El inicio de la segunda parte creo que fue muy bueno, tuvimos 2 o 3 ocasiones muy claras donde no acertamos de cara a portería, y en la categoría que estamos pues los rivales son de nivel alto, tienen jugadoras desequilibrantes y nosotras tenemos que ser sólidas defensivamente y de cara a gol, esas ocasiones que tengamos, pues marcar y materializar las máximas posibles. Kasu fizikoki taldia bajaren bat baldin badago Ane Perez kenduta eta zelan doia Ane Perez bere rekuperaketak. Vale, Ane Perezekin hasita, ondo dijoa, ondo ari da evoluzionatzen, entrenamendutan taldearekin sartzen dugu tarea desberdinetan, baina bueno, azkenen egia esan ez denbora luzeko lesio bada. Ondo dijoa, jarrera aldetire bai animikoki ondo, taldearekin parte hartzen, baina bueno, Ane Perez oraindik luzerako dakagu, ez dakigu noiz izango duen posible taldearekin buelta izatea. Hortik aurrera, paroiarekin jendia jokalari desberdinak rekuperatu ditugu, larunbaterako, eta aldi berean beste jokalari batzuk selekzioarekin joan dira, eta horiek agian pixkat nekatuagoak egongo dira, baina printzipioz Ane Perez kenduta talde guztia dago disponible.